Prest. Bai, Ainhoa, prest. Bai. Bueno, basingo gara, arratsaldeon. Lehen puntuan, urtarriaren 29ko bilkurako akta onartzea. Zerbait aipatzeko. Bigarren puntuan, urtarriaren 19tik otsailaren 13 bitarteko alkate dekretuen berri ematea. Zerbait komentatzeko edo aipatzeko. Hirugarren puntuan, 2026 ekitaldirako Usurbil udalaren diruzaintza plana onartza. Bueno, pixkan hundi datorren hau, batuko zate azaroko plenoan aurkeztu genuen kontu hartzaileak egindako kontrol iraunkorrerako fiskalizazio txostena, eta txosten horretan ematen zituen gomendioak betetze aldera, hor ekintza plan bat aurkeztu genuen, eta ekintza plan horretan, hainbat, izenak berak dion bezala, hainbat ekintza jasotzen dira, eta ekintzetako bat zen, hain justu, diruzaintzarako plan bat osatzea eta onartzea. Hor planak jasotzen duen kronogramaren arabera, urteko lehen hilabetetan aurkeztu bertzen plana, eta beraz, udaleko diruzainak osatutako plana da, eta Gorkari emango diotitza, pixka bat planaren, gisa honetako plan bat zer den jasotzen duna, eta zeintzu diren aurre ikuspenak, Gorka. Bai, pixka eta aurkezpena hori, esateko neukan, hau nondik datorren, zuk ja argi utzi duzu, orduan batez ere, diruzainak izenpetu duen diruzaintza plan honen, pixka eta salpen nagusiak emango ditut. Plana zertarako egiten da, pixkat diruaren kontrola, diru sarrera eta gastuen aurre ikuspen bat eta horren kontrola eramateko, bai. Aurre ikuspen hori egiterako orduan, diruzainak 2025ko ekitaldia oinarri hartu du, eta gero 2026rako estimazio bat egin du. Azkenean plan horren baitan, hileroko saldo bat ateratzen da, udalak likidoan eduki beharko lukena, eta diruzainari egokituko zaio, berako gain egin duen plan hori, hilero jarraipen bat ematea. Plan honen baitan, hortikan desbiazio nabarmen bat ikusiko balu, pixka bat, egoera hori gobernuari aipatu beharko litzaioke, udalbatzari, eta horren zergatiak aztertu, ez? Nola egindan plana? Diru sarrerei dagokionez, ja lehenengo 2 eta 3 kapitulotan tasak eta zergak dira, orduan horiek beraien epeak dituzte, kobrantzakoak, eta hor txostenaren azken taulan ikusi daiteken bezala, momentu importantenak, ibilgailuen zerga, etxebizitza zerga eta aktibitate ekonomikoen zerga noiz kobratzen den, noiz jasotzen dian diru horiek. 3. kapituluan ere, tasa nagusiak hondakin eta ur hornidurakoak dira, eta hori ere, leheno ere, urtean banatuta dago beti ere likidezia izateko. Eta azkenik, 4. kapituluko diru sarrera nagusia, udal foru funtsa izaten da, otsailean lehenengo kolpean jasotzen duguna, eta gero beste 3 ordainketetan gauzatzen dena, bai maiatza, abuztuan eta azaruan zehar. Orduan, udalaren diru sarrera pixka bat banatuta daude urtean zehar, eta horren baitan, txosten honen baitan, ematen du dagozkien gastuak ordaintzeko haine, batez ere pertsonal gastuak, hileroko nominak gehi ekain eta abenduko estrak, 2. kapituluan ere nahiko ibilbide laua izaten du, igual pikotxo batzuekin, eta gero agian zailen asmatzea dena da 6. kapituluko gastuak, ze inbertsioak ze martxa daukaten asmatzea gora indikan, oso zaila da. Baina gutxi gora bera, hor ikusten duzu, diru sarrera eta gastuen arteko hileroko saldo bat ateratzen da, eta bukaeran udalak beak estimatzen du, ze gaur egun daukan diru kopurarekin likidoan, kontu korrontetan, 4.200.000 hasi ginela, gutxi gora beraz likideza presio izan dezaken udalak, baina ikusten dezuen bezala,
ez da nabari inolako presiorik, beti horri biliko gineakelako 3-4 milioiren bueltan, bai? Hori da estimazioa. Eta hemendikan urte bete barru, eskatu berko jau, plan honen nolakotasuna, zer gertatu den, eta zein desbiazio ondian. Eta printzipioz, goiko urteroko kontu bat izango litzake, eta dena ondo badoa, urtean behin egin berreko gauza bat. Dudaren bat, galderaren bat, argibideren bat. Ez? Eskerrik asko Gorka, orduan hau bozkatu inbar dugu, ez? Bai, plana onartzea da. Beraz, 2026ko ekitaldirako diruzaintza plana onartzearen alde. 13 botu aldeko, beraz, aho batez onartzen da 2026 ekitaldirako Usurbilgo udalaren diruzaintza plana. Hurrengo puntuan oso bestelako izaera baduen plan bat, kasu honetan Usurbilgo udalaren euskararen erabilera normalizatzeko plana onartzea litzateke, eta horretarako Maialen ipasako diotitza. Bai, kaixo atxaldeon. Gaur Usurbilgo udalean euskararen erabilera normalizatzeko 7. plangintzaldirako plan estrategikoa onartzeko proposamena ekarri diogu udalbatzari. Erakunde publikoek lege egitekizuna dute 45 urtero beren hizkuntza politika zehazteko, eta azken hilabeteetan borobildu dugu Usurbilgo udalean euskara normaltasun osoz erabili ahal izateko plan berriaren diseinua. Usurbilgo udalak aspalditik intzun euskararen aldeko hautua, horren adierazgarri da 1989 urtean onartu zen euskararen udal ordenantza. Ordenantza horrek euskararen erabilera arautzen du udalaren eskumeneko jarduera eremuan. Halaber, 1997 urtetik udalerri euskaldunen mankomunidadeko UEMako kide da Usurbilgo udala, eta horrek ahalbidetzen du besteak beste euskararen erabateko normalizazioa lortzeko lanean aritzea, herritarrak sensibilizatzeko eta kontzientziatzeko lanetan murgiltzea, eta euskararen gainerako arnasuneekin saretuta eta elkarzainduz aritzea. Ondorioz, udala euskararen sustatzaile da, eta alduen neurrian behintzat, eta haren eskumeneko esparrutan, hizkuntza biziberritzeko eta normalizatzeko eginalak egiten ditu, euskal hiztunen eskubideak errespetatzeko asmoz, gaur egungo testuinguru sozial zail honetan. 80. hamarkadatik lan handia egin da udala euskalduntzeko, eta esango genuke referentziazko udalere bihurtu dela euskararen erabilera dagokionean. Horren adierazgarri da 2022. Urtean bikain ziurtagiria eskuratu zuela udalak, euskarazko erakunde publikoen goi mailako ziurtagiria zehazki, eta injustu bikain ziurtagiria eskuratzeko osatu zen diagnostiko hartu da oinarritzat, plangintzaldi berri hontan euskara normaltasun osoz erabildadin erronka berriak identifikatzeko. Gainea, plana idazterako garaian kontuan hartu da Eusko Jaurlaritzak 2024an onartu zuen dekretu berria, eta baita ere hizkuntza politikarako sailburu ordetzak prestatu duen kemen markora egokitu da plana, hain justu planaren betetze maila ebaluatzeko adierazle sistema ere gure gain hartuz edo udalak bere eginez, ezta? Ildo beretik, plangintzaldi honetarako udal jarduerarako hizkuntza irizpideak ere zehaztu dira, UEMak Euskal Autonomia Erkidegoko udaletarako proposatutakoetan oinarrituta, eta dokumentu hortan, eraskin bezala agertzen den hortan ikus dezakezue, xe zehaztu diala udalak zerbitzu bat eskaintzen duenean, dala erakundearen irudia agertu behar duenean, edo herritarrekiko harremanak izatean, edo barrura begirako lanetan diharduenean, izan barne naiz kanpo harremanetan, prestakuntzetan, baliabide informatikoetan, euskerak ze presentzia izan behar duen horietan guztietan. Baita, udal jardunaren kudeaketan ere, euskerak ze presentzia izan behar duen. Adibidez, lidergo kontuak lantzen diranean, edo hizkuntza klausulen bidez. Izan ere, egungo testuinguru soziolinguistiko orokorrean, gaztelaniaz aritzeko joera hartu daiteke, eta uste dugu beharrezkoa dela euskerazko jardunaren beharrezkotasuna ere agerian uztea eta jasotzea.
Bueno, horregatik, zazpigarren plangintzaldiko plan honen bisioa da, udalean euskararen erabilera indartzea eta areagotzea, bai zerbitzu hizkuntza modura, bai lan hizkuntza modura, euskararen erabilera bermatu eta herritarren hizkuntza eskubideei erantzun ahal izateko. Plan hau garrantzitsua da udalosoak bere egitea, eta udalosoa aipatzen dutenean esan nahi dut sail guztietako langileak, naiz arduradun politiko guztiok, gure egin dezagun norabide honetan kudeaketa alorrari dagokionez, erronka hauek identifikatu dira eta erronka hauei erantzuteko ekintzak identifikatzen ditu planak. Alde batetik egitura egokia antolatzea udalaren kudeaketa orokorrean txertatuta, jarraipen sistematiko bat egitea, hirugarrenen puntu moduan hizkuntza irizpideak ezagutarazi eta betearaztea, eta laugarrena arduradun politikoen zein langileen lidergotza sustatzea. Eta hizkuntza erabileraren alorrean berriz, hainbat ekintza identifikatu dira, zehazki hizkuntza irizpideak ezagutarazteko eta betearazteko, eta euskara izateko sortze hizkuntza, lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza. Ekintza horiek guztiak 2023tik bertatik kudeaketa planetan, urteroko kudeaketa planetan zehazten ditugu, UEMarekin batera egiten ditugu, eta pixka bat plangintzaldiak irauten duen bitartean ere modu ontara jokatzea aurre ikusten du planak, urtez urteko kudeaketa planak osatu eta horiek martxan jartzen, ekintza guztiak martxan jarri eta plana osorik garatu ahal izateko. Azalpen hauek emanda, besterik gabe proposamena da plana onartzeko proposamena ekartzen dugu honea. Esker Maialen, ez dakit zerbait galdetu, azpimarratu nahi dezuen. Ez, ondorio zuzenean bozketara pasako gea, planaren alde. 13 boto aldeko, ondorioz, hau batez onartzen da Usurbilgo udalaren 7. plangintzaldirako euskararen erabilera normalizatzeko plana. 5. puntuan, Usurbilgo udalak 02 Usurbilgo aurreskola zerbitzua, aurreskolak partzuergoan integratzeko eskaera onartzea. Horretarako Xabiri pasako diotitza. Puntu hau, kokatze dugu azkena batean, eskaera hau udala aurreskola partzuergoan sartu ahal izateko prozesuan baitan, lehenik aipatu izan duen prozesu horretan, pixkanaka aurreagoaz, eta gaur ingo dugun bozkaketan edo eskaera honetan azpimarratu nahi dugu partzuergoan sartuko dana ez da aurreskola bea izango, baizik eta Usurbil bea da, herri bezala, edo udala bea sartuko litzateke. Eskaera hori bidaliko dugu, baldin eta bozkaketan maizko bateatzen baldin ba, gero, bertako zuzendaritzak partzuergoak beak onartu beharko luke Usurbil ea nahi duen partzuergoko kide izatea edo ez, eta behin onartuak izango bagina aukera aukiko genuke Usurbilen dauden udala aurreskola kasu honetan bakarra dago, baina gehiago egongo baliake aukera aukiko genuke partzuergoan sartzeko. Beraz, motxian hoi da gaur onera ekartzen dugun eskaera, Usurbil, udal bezala, partzuergoko kide izateko eskaera. Eskaera honetaz gain, aipatutako bidea hori pixkanaka aurrera dihoa, lanketa egiten nahi geha partzuergoko zuzendaritzarekin, lanketa egiten nahi geha gaur egun lizitatua duen ikastolarekin eta baita ere bertako hezitzaileekin, eta esan pixkanaka prozesu honetan itzalak gehiago izan dian hortan pixkanaka argia gehiago ikusten egela, eta asmoa dakaular datorren hilabetearen bukaeran, martxoa bukaeran, partzuergoaren zerbitzuaren aurkezpen moduko bat egiteko, zuzendaritza gonbidatu dugu, Irunebea gonbidatu dugu, eta herritarrei pixka bat aurkeztu, nolakoa izango den etorkizuen edukiko dugu zerbitzua, ze eskaintza mota emango dian, eta horrela irioia Aste Santutatik bueltan datorrenean aurre matrikulak egiteko momentua datorrenean, gurasoek eta bertako partaide guztiek informazio guztia auki dezaketen ondo aukeratzeko behaien seme-alabak noa eman dituzten. Eta motxian hoxe da, eskaera bakarrikan, esateko Usurbil partzuergoko kide izatea iritsi daitekeen.
Eskerrik asko, ez dakit badagoen galderarik edo... Gaurko eguna pozik egoteko eguna da. EAJ-PNVk urte luzez egindako aldarrikapen bat gaur errealitate bihurtzera doa. Usurbilgo aurreskola datorren ikasturtetik aurrera, aurreskolen partzuergo publikoan integratuko da. Aspaldiko eskaera izan da gure aldetik, bai publikoki eta bai udal plenoetan mozio ezberdinen bidez. Gaur esan dezakegu lortu dugula. Erabaki honek bi ondorio nagusi eta oso garrantzitsu dakartza. Lehenik eta behin, datorren ikasturtetik aurrera, Usurbilgo familiek lehen aldiz 0-2 urteko aurreskola zerbitzu publikoa eta doakoa izango dute. Hau ez da txikikeria bat. Orain arte, Usurbil Buruntzaldeako herri bakarra izan da matrikula ordaindu behar izan duena. Gure familiek desabantaila egoeran egon dira gainerako herriekin alderatuta. Egoera hori amaitu egingo da gaur. Bigarrenik, gaur egun arte zerbitzuan lan egiten duten langile, 7 langilek, aurreskolen partzuergoan integratzeko aukera izango dute. Horrek esan nahi du lanpostuen jarraipena eta egonkortasuna bermatzeko urrats sendoa ematen dela. Hasieratik esaten dugu, integrazio honek langileen eskubideak errespetatuz eta bermatuz egin behar duela. Eta hori da defendatu duguna beti. Gaur berriro ere agerian geratzen da gauza bat. Borondate politikoa dagoenean zailtasunak gainditu daitezkeela. Prozesua ez da erraza izan. Zalantzak, oztopoak eta kritikak egon dira bidean. Gogoratu behar da, EAJ-PNVk lehen aldiz ekimen hau aurkeztu zuenean, zalantzan jarri zirela prozesua bideragarria ote zen ala ez. Publikoki, aitzaki ugari entzun behar izan genituen, ez zegoela bermerik ezinezkoa izango zela, langileak kalera joateko arriskua zegoela, eta abar. Denborak bakoitza bere lekuan jartzen du. Guk beti defendatu dugu Usurbilek ezin duela salbuespena izaten jarraitu. Ezin dugula onartu herriko familiek baldintza okerragoetan jarraitzea. Ezin genuela onartu zerbitzu publiko eta unibertsal bat Usurbilgo herriari ukatzea. Gure eredua argia da. Aurreskola zerbitzu publikoa, doakoa eta unibertsala. Eta gaur, norabide horretan urrats erabakigarria ematen da. Eskerrak emain nahi dizkiegu prozesu hau posible egin duten guztiei. Bereziki aitortu nahi dugu langileen pazientzia. Gaur, ospatzeko eguna da. Ospatzeko, Usurbilek izango duela 0-2 urteko aurreskola publikoa, doakoa eta unibertsala. Ospatzeko gure familiak bailarako gainerako herrien baldintza berdinetan egongo direla. Ospatzeko langileek euren ibilbideari jarraipena emateko aukera izango dutela sare publikoan. Eta batez ere, ospatzeko erakutsi dugulako politika egiteko beste modu bat badagoela. Herritarren interes orokorra lehen etxiz. EAJ-PNVk bide horretan jarraituko du. Bueno, motxian... Petrik hartu nahi dutzen. Akordio hau kudeaketa eredu berri baterako lehen urrats gisa ulertzen dugu, orain arte udal zerbitzua izan dela kontuan hartuta. Erabaki horrek lagunduta joan behar du eta gure ustez egiten ari da prozesu batekin. Prozesu hori inplikatutako eragile guztien elkarrizketarekin, erantzukizunarekin eta akordiorako borondetearekin garatu beharko da. Gure taldearen ustez garrantzitsua da transizio hori sentsibilitatez eta zorroztasunez egitea, kontuan hartuta hemen inplikatutako interesak, familiak, langileak eta bar. Ordunei, aldeko botoa emango du. Bai, ni zuri erantzutarren, Iban, alde batetikan arrazoia eman, egia da, pausu hona dela, partzuergoan kontrako, EH Bildutik inoiz ez dugu hitz bat kontra eman, eta ez dugu oztopoi jarri. Baina batetikan harritzeitena da, eta grazi puntuare baiteit, oain zatozte subrogazioan bandera eskutan hartuta, langileen aldeatea zeatela, oain dela, aurreko lizitazioa bukatzea joanean, guk partzuergoko atea jo genuen, eta idatzi genien. Eta ikusita ze kostu zekan Usurbilgo aurrekontutan, esan genuen. Posibilidadik egongo zen subrogazio bat eoteko, guk Usurbilgo
aurreskola partzuergoan sartzeko, eta argi eta garbi esan ziguten ezetz. Guk arrazoi bakarra jarri genuna partzuergoan ez sartzeana, ez da, ez zion besteik, bakarra zen, bertako proiektuakin aurra jarraitu nahi zela, baina bakarra muga gorria jarri genuna zen, ez zitzaiak kanpora jungo ziala, eta guko jaso genuen. Eta hori izan zen arrazoi bakarra guk esatekoa partzuergoan ez sartuko. Ez genuen beste inungo oztopoi jarri. Orduan zuekoain, etortzea esaten ez gu langileen gatikan, eta bagenekin hau bateako zala, eta bandera hori astintzen jutia oain, zuek, nik uste garbi utzi nahi zenutenean, partzuergoa sartzeko aukera hartuko zenutela, eta langile guztiak kanpoan gehatuko ziana, oain bandera hori astintzen jutia, pixkat irutzi zait, ez dala oso txukuna zuen aldetik. Ze guk esan genuen beste zeikan jarri. Guk esan genuen aukera hori mai gainean jarri genuen, idatzi bat egon zen, emailez erantzun ziguten, ez da usurratzeko aukeraik. Usurriko aurreskola partzuergoan sartu nahi baldin bau, ez zitzaiek gabe izango da. Eta horregatik lizitazio berria martxan jarri genuen, eta horregatik gu jarraitu genuen proiektu honekin, udal aurreskolaekin. Oain, aukera berria etorrianean, eta partzuergorako subrogazio aukera etorrianean, basirati martxan jarri geha, eta proiektu honi ez dio inongo oztopori jarri, eskatu dituguna dira bermeak, denboa guztin hoi eskatzen egon geha, batez ere zitzaientzako, batez ere udalarentzako. Besterik ez. Orduan, ez dakit nondikan ikusitu zuen oztopoak, gure aldetikan jarri ditugun trabak, edo zerbait esan deun, partzuergoaren aurka, inongo momentuan ez egolako ezer aurkituko. Besterik gabe ez naiz eztabaidan sartuko, baina nik uste dut gure postura bintzat aktak ikusten badia, betidanik partzuergoan sartzearen aldekoa izan dela, eta hori da defendatu duguna subrogazioa beti orduan, besterik gabe aktak ikusi beharko zian, eta bakoitzaren posturan agertuko da. Besterik gabe. Baina justu hori izaten nahi naiz, momentu batean, lehenengo eskaera egin zen momentuan, ezin zu partzuergoan sartzearen aldean, eta ezitzaileak defendatzearen alde. Ze partzuergoak aukera bakarra utzi zigun, partzuergoko bidea hartu nahi baldin badezu, zudazkazun ezitzaile guztiak kanpo utzi behar dituzu. Eta bi horien artean aukeratu behar izan zuen Usurriko udalak. Eta aukeratu genuen oraingo proiektuarekin jarraitu eta bertako ezitzaileekin jarraitzeko aukera. Orduan, ezin da orain diskurso berdinean esan guk partzuergoa defenditu dugu, doakotasuna defenditu dugu, Usurri Leonda gaizki, eta bitartean ezitzaileak guztiz defenditu ditugu. Ez? Biak ez datoz bat. Momentu batean bietako aukera bat egin behar zenuen. Guk argi esate dugu, ezitzaileen aldeko apustu egin genuen, urtetan zetorren proiektuarekin jarraitzeko. Aukera auki izan degunean, subrogazioa sartu, ezitzaileak bertan sartu, eta proiektu martxa berri honi, eta bai egia, berdintasuna lortu inguruko herriekiko, eta hori den aukera auki degunean, orduan egin dugu aukera. Nik nire aldetik bakarrik gauza bat gehitu nahiko nuke eta da, gaur onartzen duguna da partzuergoan sartzeko eskaera. Espero dut ospatzeko eguna iraiaren 2an izatea, orduan argituko delako benetan tartean egin behar ditugun erabaki eta hartu herrian erabaki guztiak ondo hartu ditugula eta benetan ondo hartzeko bermeak noski jarriko ditugu martxan, baina espero dut benetan ospatzeko eguna eta ez dakadudik elkarrekin ospatuko deula, iraiaren 2 izango da. Oraindik geratzen zaizkigun urratsak, lehengoan uste batzordean Emanuela horren berri, kronograma osoa, ze pleno bakoitzean zer eta abar, oinarri juridikoak eta bestela hemen daukagu idazkariak eta idazkariak emango du bere iritzia, ez da nire iritzia, idazkariaren iritzia dalako, ea dana ondo dijoan. Eta espero dut, dana ondo jutea, guztion hobe beharrez eta Usurbildarren, eta Usurbilgo aurren hobe beharrez, baina benetan ustet ospatu, iraiaren 2an ospatuko degula, eta gaur da eskaera soila prozesu honetan lehen urratsa egiten deguna, ulertzen dugu noski, elkarrekin nahialako partzuergoak eskaera honi baietz esango diola, hori martxoko zuzendaritzan aurkeztuko dute, eta horregatik martxoan Xabik esan duen bezala, bilera iriki bat egingo dugu gure herrian partzuergoa zer den esplikatzeko eta aurre matrikulazioan aurretik gurasoek informazio guztia esku artean izan dezaten. Baina gerora torriko dira bestelako erabaki gehiago, ez dianak hain errexak izango. Ni bakarrikan puntualizazio hori egin nahiet, gaurkoa egun importante bada estetukatuko parte prozesu honetan eskara egiten degulako, baina gaur oraingoz ez geha sartu.
da eskaera. Iraiaren 2an ikusiko dugu benetan ospatzeko eguna den edo ez. Hoxe bakar ñabardura hori egin nahi nu. Beste gabe esatia, behintzat konfiantza osoa daukagula prozesuan, eta ez daukagula zalantzarik benetan ospatzeko motiboak dugu zela hemendik aurrera. Nik puntualizazio bat, Xabi, zuri erantzunez, bai egia da, guk aspaldidanik Ibanek esan duen bezala, aspaldidanik eskatu izan dugu partzuergoan sartzeko aukera hori, eta hasieran izan zen, hasieran izan zen arazoa langileena, eta hasieran bai izan zuen ez ziela langileak subrogatuak izango. Baina behin langileak Jaurlaritzak onartu zuenean subrogatuko zitula, ala ere hemen zalantza handik egon dira. Zalantza handik egon dira, abertze gertatuko den langile horiekin, osea, baiezkoa esan da gero ere zalantzak egon dira. Bakarriko izan, enizunez, baiezkoa esan eta baiez esan dezutela segitun, bizik eta ondoren ere zalantza handiak egon dira. Bai, guztiz ados, eta zalantzak egon dira aurreko aste arte. Osa, urte terdigoaz, baina zalantzak egon dira onartzeakoan bai edo ez, partzuergoa gustatzen zaigu, ez? Hortan dudaik ez dugu, zalantzak egon dira, gugenezkelako eta dazkaulako hendikan ez zitzaile kantidade bat, gure buruan geho batzuk kalea jugo dianak. Eta aurreko astean, hau da, prozesua hasi izan orain dela urte terdi baino gehiago, eta aurreko astean jakin genuen ja behingoagatikan zenbat ez zitzaile izango zian. Eta zalantzak, eta gaur egun hendikan zalantza ditugu, datorren urteko, ikasturteko hasiera nola izango den, ze batzordetan antolatuko den, erabakia nola hartuko dian, zalantza pila ditugu. Eta horrek bildurrak sortu dizkigu, eta horrek gure barruan bai, hendikan gauzak jartzen dituzten. Baina ja behin subrogatuko zala egon zanean, nik uste duda gutxien ditugula, udal haurreskolana partzuergora zijoala. Eta zalantzak izan dira bidearen inguruan, ez emaitzaren inguruan. Hori, ez emaitzaren inguruan, bidearen inguruan eta bidearen nolakotasunaren inguruan. Eta ez dira zalantza politikoak, horretik esan dut, hitz egin edo zein juristarekin, eta nahi badezu egun ematen idazkariarekin hitzein, zalantzak nagusiki beste eremu batzuetatik datoz. Eta bide hau zer eta nola egingo dan, azkenengo aste hauetan ari geha argitzen, eta Xabik esan duen bezala, argitu ala ere gu jungea. Eta zenbat langilesko, datu hau ez digu ez da ikastolari esan. Nik lehenkoan batzordean esan izan, ez geha eseri ez da ikastolarekin, porque dakizuen bezala aurrena ikastolarekin daukagun kontratua hautsin behar da. Eta espera dugu haustura hori adostasunez egin ahal izatea. Baina aurrena egin behar dugu eraikita dagoen zerbait hautsi. Eta hausturak normalean ez dira errixak izaten. Aurrena egin behar da zerbait hautsi, zerbait eraikitzeko. Eta hori dana batea egin behar dugu. Eta alba da inolako langilei kaltetu gabe. Eta gure zalantzak eta kezkak hortik datoz, ez emaitzarekin, baizik eta bidean sortu daitezken arazoekin. Eta gu horrekin egon geha, eta argibide hauek, orain dela astebete ematzaizkigu. Eta horre hondia kezkak, eta hori nik behintzat argitu nahi dut. Ez emaitzarekin bidea eta bidearen nolakotasunaz. Eta kezkak ez dira politikoak, eta hori ere argitu beharre kontua da, guk kudeatu behar ditugula. Baina kezkak beste arlo batzuetatik datoz. Horren adibide da, Jaurlaritzak mahai gainean ez digula lankidetza hitzarmen bat jarri. Jaurlaritzak jarri duna da protokolo bat. Eta protokolo horren izaera juridikorik ez duen protokolo bada. Una declaración de intenciones. Eta protokolo horrek ez dauka oinarri juridiko sendorik. Eta gure kezkak horti datoz. Horrati diot, esperoet bidea ondo jutea, eta tartean ez sartzea inolako sorpresarik. Bide honen oinarri juridikoak oso zalantzakorrak direlako. Hori da, esaten duguna. Horretik, nahiko nuke iraiaren 2an benetan ospatu. Iraiaren batean, dana ondo bidean, iraiaren batean, Usurbiliko haurreskola partzuergoko kide izango delako, eta iraiaren batean, egun dauden langileak izango direlako partzuergoko langile. Beraz, espero deu, esan bezala, hori da benetan nahi deguna, iraiaren batean egoera horretan egote inolako sorpresarik gabe.
zait beste zerbait aipatu nahi den, bestela, bozkatzera pasako gea. Usurbilgo udalak 02 Usurbilgo aurreskola zerbitzua aurreskola partzuergoan integratzeko eskaera onartzea. Alde? 13 botu aldeko, beraz, hau batez onartzen da Usurbilgo udala 02 Usurbilgo aurreskolako zerbitzua aurreskolak partzuergoan integratzeko eskaera. Eta 6. puntuan, martxoaren 8ko emakumeen nazioarteko eguneko adierazpen instituzionala, bezala eudeletik datorren adierazpen instituzionala irakurrikot. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da, eta gizarte justu, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko. Bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan, eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun, diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere. Giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagerrarazteko, askatasunak zabaltzeko eta guztiontzako aukerak bermatzeko. Berdintasunean ezten duen, estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu, berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik, eta indarkeria matxista desagerrarazi gabe ez dagoela guztiontzako askatasunik. Martxoaren 8an, Euskal Udalek dei egiten diogu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartuta irmo egon gaitezen lortutako eskubideak defendatzeko, eta atzera pausurik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiten jarraitzeko. Horregatik, Usurbilgo udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sor daitezen sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko, eta informazio faltsuen edapena desaktibatzen laguntzeko. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmuntatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea talde feminista eta tokiko beste eragileekin, jarrera antifeministak identifikatzeko eta eteteko bizikidetza espazioetan eta komunitate virtualetan. Baliabideak eta egiturak zaintza eta babestea, gure udalerrian berdintasun politikek aurrera egiten jarrai dezaten. Dei egiten diegu herritarrei bat egin dezaten martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunean tokian antolatzen diren deialdi eta aldarrikapenekin. Zerbait aipatu nahi dezuten, bestela zuzenean bozkatzera pasako gea, emakumeen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionalaren alde. 13 botu aldeko, beraz hau batez onartzen da, martxoak 8 emakumearen nazioarteko egunari dagokion mozioa. Eta 7. puntuan eskaerak eta galderak. Dago zerbait? Hala ez bada, notxe bukatuko den.